Bazen behin, Peri izeneko mutiko bat. 6 urte ditu, oso laia da, eta lagunekin jolastea gustatzen zaio. Denbora asko pasatzen du klasetik kanpo, eta familia beti du ondoan. Oso langilea da, eta ez du inongo arazorik izan orain arte. Peru oso nekatuta iristen da etxe. Hala ere, beti egiten ditu eskolako lanak. Gainera, gurasoei sukaldean laguntzen die. Lagun asko ditu, eta oso ondo moldatzen da guztiekin. Un batean, eskolan zegoela, zorabiatu nintzen. Irakasleak kezkaturik, ambulantziari deitu zioten. Hau ez da berria berarentzako. Peruk leukemia du. Familia bere bila joan da, etxean osatzen jarraitzeko. Gurasoak gau eta egun dabiltza emaile baten dira. Irakaslea etxera joan zaio eskolako lanekin laguntzea, klaseko ritmoa ez galtzeko. Peru eskolara guztiz osatuta bueltatzen denez, festa bat egiten diote. Peruk asko eskertzen du bere ingurukoek naiz eta gaixorik egon, berarekin eduki duten jarrera egokia.